Laguno, zuekin Bizkotxalde ikastetxeko Bidebieta irratia. Gaur martxoaren 10 da, asteartea da. 4. mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratoi hau. Lehenik Ainhoa esango digu zer eguraldi izango dugu gaur eta bihar. Pablo jantokiko menua berri emango digu. Eta ondoren txiste bat kontatuko digu Xabierrek. Kirola eta urtebetetxeak ere izango ditugu. Kirolei buruzko albiste batekin hasiko dugu irratsaio hau. Atletik galdu egin du Valentziaren aurka. Susaetak egin zuen Bizkaitarren lehen gola, baina Negredok buelta eman zion partidari 2 gol sartuta. Adurizek penalti bat huts egin zuen eta epaileak gurpegi egotzi zuen. Atletik 8. dago sailkapenean. Pablo, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokian. Arroza tomatearekin, patata frigituak eta postra, jogurra, mandarina edo laranja. Gogoratu bazkari guztia bukatu behar da osasuntsua delako. Bidebietairratia.com. Informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia bideo, audio eta argazki eguneratuekin. Bidebietairratia.com. Ainhoa, esango aldi guzu zer eguraldi izango dugu gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbehinka hodeiak, 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoa hartzea kalera atera aurretik. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digo Xabi. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txori dendara sartu da eta loro elibiduna eskatu du. Dendariak hanka bakoitzan soka bana zuen, bat erakutsi zion. Ezkerreko sokatik tira eginez, gero euskaraz hitz egingo dizueta. Eskuinekotik tira eginez, gero katalanez. Aizu eta bietatik tira egiten batiot, galdetu zion bezeroak eta loroak erantzun zion. Zozo alakoa, lurrera joango naiz mokoz aurrera. Eta txistearen ostean amaitzeko gaur urteak zeinek betetzen dituen izango digu Josunek. Gaur Mikelen eta Gorkaren urte betetzea da. 10 eta 11 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean eta ea opari asko ekartzen dizkizueten. Zorionak zuen lagun guztion partez. Hau izan da dena laguna, segi Bidebieta irratia entzuten egunero. Gero arte, Bonaparte.